Eta nola indekik gai hau, eroso sentitzea gai honekin, gai hau, lagun artean errezago, zenbat urte pasaitu gori erosoin arte? 10 pasatu dira diagnostikoa jaso nunetik, eta ni oain dala urte bete arte edo enitzen hasi hau gestionatzen modu natural baten esango deu. Nik, psikologikokin ere gora bera hondik izan ditut, eta nire terapeutai askotan esaten nion. Nik hau kontatu inbar dut, nik honekin honi buruz hitzein nahi dut, eta gaina, gero tokatu zaitelako urte hauetan, telebistan eta irratian, eta, aurpegia ematen neotea, eta esaten nuen, joder, alde batetik bildurra asko, lan horietan, zeden nuen, egunen baten norbaitek jakingo balu, nire realidadea, ze pasatuko litzeke. Baina bestalde, neuken gogoa horri buruz hitzeiteko. Esaten nuen, ostra, zeu zein godeu honi buruz, zeu zein godeu, ze Euskal Herrin ez deu hitzeiten hainbeste gai honi buruz. Eta, antzerkia izan da bidea, ez da? Nik, antzerkia beti gustatu izan zaidan mundu bat izan da, baina guain arte ez ziot ondo heldu. Eta guain, 36 urtekin esan nuen, ikasten hasiko naiz berriz. Eta antzerki ikasten hasi ez oain? Bai. Donostiko arte eszenikon tailerren nao, taen. Eta, aurten 2. mailan, eta egia da horrek ere pixkat aldatu ziala. Eta ikesateken horrek ekarrizki, gauza onak oiek, ez da? Esatek, nik berdia guain, gorputzak eskatzeziakena, nahi ditena, eta gauza honai heldu bihartza jo bizitzen ontan gaina, ez da? Bai, eta oso terapeutikoa izan da baita, ez azkenen antzerki obra hau nik idatzi dut, nire historia paperen jartzeke asko laundu dit baita ere. Ze topatuko dugu orduan bertan? Nundik noa jungoa? Hasieratik kontatuko zu historia antzeslanian, o nola hasten dek historia? Mira, historia hasten da, nire burua aurkezten. Kaixo, ni Xabin Fernandez Zubeldia naiz, isataen erekin, zatik horre problema asko ikuitzeiteu. Zere positibo izatek, baina problema gehiago ekarrizkit, ene horrek, Bai, Xabin, nola Xabin? Mundu guztia Xabita. Orduan aurkezten naiz, hasieratik hola. Eta gero, irekiten naiz, bai, eta azkenen kanpora sartzen obra da, nire 10 urte hauetako laburpen bat. Nekin batea dago Intza Alkain aktorea hundie, lasartearra, eta bera da Birusa. Eta pixkat gubion elkar bizitza da. Eta bion artek iten dezu edana? Bai. Bi zaudete? 10 urte hauetan biok egon geha, etxen sartuta askotan, asarretu geha, asko hitzein deu, baina azken finen launek eba geha, ja. Eta guztioi islatzen deu obran. Eta par puntu batekin, komedia askorekin, ze argi neukan ez nula nahi nire historia modu triste baten kontatu, ez? Nahi dut jendea jutea berta, igual bildurra askokin, baina ateratzea beste modu batea eta harinago, igual. Bai. Ire antzeslana, zertan datzan zehazki, bakit, zaudetela hor kaiola handi baten, sartuta, ez dakit beti barrun erotezaten, barrutik kanpoa. Bueno, jolastuz pixkat kaiola horrekin, egia da kaiolak presentzia handi edula. Bida, beti esaten da jendea armairutik ateratzen dela, armairu barruan egoten dala. Bueno, nik irudikatu dut kaiola modun, kasu honetan, ez? Ni bere garaien eonitzen armario edo kaiola baten barrun, eta dei uratak gero, nahi azken 10 urte hauetan iruditzen zait kaiola baten egon naizela, sartuta. Piskat obligatuta. Orduan, bai, argi neuken kaiola hori egongo zala antzerki obran. Eta oso kaiola politia daukeu, oso handie eta presentzia handikoa, eta bai, horrekin jolasten egia. Sartuta atera denbora guztin, eta izenare horti dator, ze kanpora sartzen ere hori da. Osade kaiolatik kanpora sartu eta ateratzen ibiltzea izatelako. Nik bai, eta nolabait, ni etxen hona izen denboran, iruditzea izitzaialako kanpon neola. Etxen nazaude, baina jende guztia hor dago, eta ni kanpon nao. Oso apartatuta bezala. Jendetik kanpo. Eta guain orduan da, kanpora, baina sartu egingo ea kanpoan. Piskat izjoku horrekin jolastu nahi dut. Eta zer topatuko dugu bertan? Bueno, esan dezu bai beste lankidea o bikotia antzeslanekua, bea Birusa dala esan dezu, ez da? Eta zuzea, Xabin, bertan. Nine Xabin Fernandez Zubeldia, izen eta bizenekin eta dena. Bai, oso autobiografikoa da. Eta egia da gero, Birusa dago, nekin, dena botako jote, Joseba? Bota dena, bai. Nekin dago Birusa, baina egia da kontakizun horretan Birusake beste paper batzuk hartzeitula, ez? Medikuarena juten nahi zenean, ze medikuarena joaten gara, bera izango da medikua. Edo beste egoeran baten jartzen gehanen, bera Birusak hartzen du beste horren paperare, bai, ez? Eta, jendeak parrasko iteu, Bai, ondo pasatzea jutea orduan jendea, ez den negarri itea juten, ez da? Pixka denetik, momentua daude, baina, gora bera hortan, ez da? Gora bera hortan, eta... Zenbat irauten du, antzeslanak? Ordu talaurden, edo, emozioz betetako ordu talaurden, esan ziten aurreko baten batek. Joder, ez ziazu neharra iten utzen, ze neharra inetenen japarrez naho, eta parra iten honen berriz neharrez.